Egostu zupe partidun korregan laburtsoa, lau eta bi? Hasiera tiritzen gaineko partidu zail bat izango zela. Ari ipinako gorpeiz, gol batekin. Gero eureke remonta egin da apurtxu bat, eta ultimotxe markagailu eri, Gero, importantien izan da empati guri descanso bainarin hau. Eta gero, bigarren zatik urtzen dugu gauzak oso klaru ikinge. Sartu golbi eta gabo. Bueno, bi urtien bi egoera, ezta? Iztela? Etxela. Par urtien nintzen egon, kanpo nago nintzen, da aurten etorri naz berri eta itxela. Apa, y me cago en todo. ¡Venga!